askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera, agera bihurtu da, lehen zen abagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez alegoke, euskara litzean, bere garaia niño, siniztu ezean, asko pentsatu arren ezin zitekela, Zumaia badakigu euskara garela. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Mediku, kirolari, eta kazetari, ingeniari, youtuber, ala bertsolari, irakasle albaitari, surflari ikasle, gutako bakoitzaz gain, denok irabazle. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Nola itxasoraino, menditik ibaia, herri eskolaraino, heldu zen Zumaia, berdin du jatorria, berdin kolorea, guztiok gera zelai, bere kolorea. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Gure herri eskolan, etxekoa zara, denok egiten dugu, denon etxea da. Zumaiako herri eskola, euskal eskola publikoa. Aldaketa garaia da Zumaiako herri eskolan. Logo berria daukagu. Den-denona da logoa, jaiotzetik handi egin arte.
eta kolore bakoitzak bere esanahia du. Aurre eskola. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira Miskira irrati saioa. ¡Órale, Matilda! Hasi eta ekin guk lanari, gaurko irratsaioan gu gera esatari, lau betaldekoak hasi gara kantari, ongi etorria den urte berriari. Kaixo egunon, hemen gaituzue astero bezala Iskira Miskira irratsaioa eskaintzeko prest. Herri eskolako ikasleok prestatu dugun saio hau 107.9 frekuentzian asteartero Zumaiar guztientzako goizeko 10:30 10:30. Gaur, elatxelau begelako neska mutillo prestatu dugu saioa. Ibai, Peio, Alain, Irati, Itxaso, Ekain, Suara, Alex, Naira eta ni neu Paula. Bertan, beldarraren metamorfosiari buruz hitz egingo dugu. Geroago patioko belardi, zuhaitz eta loreak nola zaindu komendio batzuk emango dizkizu. Hau, ondoren konpostagailuaren erabilera azalduko dugu. Bukatzeko gaurko irratsaioko galdera egitez gain, joan zen asteko irabazleen berri ere emango dizuegu. Hau guztia abesti politez eskaintzeko prest gaituzue, hasi gaitezen bada. Beraz, irudi bat, aurrera ekipo! Eperrak baditutzu ere bihegala, bai eta bürün gaini gokarda ezerba, zuk ere baldin bazunun gaztetasun ezerba, neskatilen gogatzeko bilo hori poliba, zuk ere Badakizu zer den belarra? Nolakoak dira? Belarra arrautzetatik atera eta ziraren moduko gorputz luzak dituzte. 13 eraztun edo segmentu dituzte. Askotan kolore biziak dituztenak kolore hauek haien zaporea, desatsegina edo pozoitzua dela harrapairei gogorazteko garaitu dituzte. Lehenengo segmentua burua da, hurrengo hirurek toraxak osatzen dute, eta gainekoek sabelaldea osatzen dute. 6 hanka toraxean ditu eta sabelean 5 pare hanka faltzu ditu. Hanka faltzu hauek xurgatzeko kopa modukoak dira.
Zer jaten dute, landare anitzez elikatzen dira eta batez ere landare horien hostoez. Batzuetan izurriteak sortu ditzakete laborantza lurrak kaltetuz elikatzeko erabiltzen dituzte landareak hiltzen dituztelako. Hori gertatu da gure lorategian. Gure lorategiko kalak jaten ari ziren beldarrak eta beraien metamorfosia ikusteko gelara ekarri genituen. Gure beldarrak orugun eta orugon ziren, eta egun batzuetara kapulu batean biltzen hasi ziren. Klisalida eratu zuten, eta bertan metamorfosia egiten hasi ziren, tximeleta heldu bihurtzeko. Orugon eta orugun metaformismoan egon ziren 25 egunetan. Ez ziren elikatzen, eta aldaketa metaboliko eta morfologiko handia jasan zituzten. Tximeleta heldu bihurtu ziren, klisalidaren kanpo geruza apurtuz. Tximeleta bi pare egoek kolorestatuta dituzte. Hauek balio dutete haien temperatura erregulatzeko eta komunikatzeko. Hau bezala trompa moduko bat dute. Elikatu ahal izateko tximeletek, hostoak eta beste fruitu batzuk jaten dituzte. Tximeleta helduek oinak eta polina ere jaten dute. Baina baltzen ekiten beldarraren arnaz aparatuak tamaina finkoa duela, hazkuntzaren gerapen fase bakoitzean beldarraren gorputzeko gainerako atalak hasi egiten dira, ez hornea arnaz aparatua. Ondorioz denborarekin intsektua asfixiatzen hasten da, eta oxigeno maila baxu horrekin. Hazten jarraitzeko modu bakarra da. Prozesua behin eta berriz errepikatzea, ondorioz beldarrak tximeleta itxura hartzen du metamorfosiaren bidez. Señalatzen zizkidanez, ez dira etorriko inoiz, eta zuolako ametxik eginez. Mantxo zihun denbora niretzat, lehioan jarrita euriari begira, eta jendeak zion mutilorrek amets bat bakarrik dauka. Baina egun batin ez natzerakuan. Zizare proiektuan ere parte hartzen dugu, eta organikoa, konpost ontzietara eraman behar da. Eta bertan, konpostaren prozesu osoa egingo dugu, gero ongarriarekin gure lorategia eta neguteiko landareak ongarritzen bait ditugu. Nork egingo dugu, eskolazoak hartuko du parte eta heldu batekin konpostagailura joan behar duzue. Ontzian organiko bakarrek dagoen egiaztatu behar da eta ala ez bada eskularruak jantzi eta plastikoak, boligrafoak, bribak kendu behar dira. Ondoren, organikoak konpostagelura ustu eta lehorkina edo egitura tzailearekin nahaztu behar da. Biragelua, eskularruak eta giltzak material gelan daude. Ondo ez bada egiten material organikoa ez da konpost bihurtzen, ezetasun handia dagoelako, eta arazoak ekartzen ditu, honek eltxoak xagutxoak. Neungian gora burua galtzen du maiz, herriko kaletan, sarritan, galdu izan naiz. Norbere izitituen kultura lurra zua eta ura, gizaki
Gure patioak gune betle ugari ditu eta nola zaindu gomendio batzuk emango dizkizuegu. Eskolaren aurrekaldeko borobietan dauden loreak ez apaldu. Zuhaitzei adarrak ez puskatu, insektu eta animali txikiak ez hil. Zaborik ez bota eta zaborrontziak ez puskatu. Materiala zaindu. Zaskiko zarean ez txintxilikatu. Herriko kaletan, sarritan, galdu izan naiz. Norbere izizituen, kultura, lurra, sua eta ura. Gizakion arteko, lotura, ere zala natura. Aldapan gora, pausori pauso, aldapan bera. Pausorik auzo, gazaion mota pago, eskultura raro, kaleak edo mendiak zerratzen aitu gehiago. Aldapan gora, pausori pauso, aldapan bera. Pausorik auzo, gazaion mota pago, eskultura raro, kaleak edo mendiak zerratzen aitu gehiago. Berriro galduta gabiltza, hau da umaka, ezin da ulertu. Txanda iritsi zaigu. Urtarrilaren batetik 13 urteak betetzen dituzten lagunen zerrenda. LH4C gelako Einaut eta Iban Zubimendik urtarrilaren 3an 10 urte bete dituzte. LH4A gelako June bandak urtarrilaren 6an 10 urte bete zituen. Eta Mai Berraondok urtarrilaren 13an 10 urte bete ditu. LH5B gelako Naia Jimenezek urtarrilaren 13an 11 urte beteko ditu. LH3A gelako Mabel Cardenasek urtarrilaren 10an 9 urte beteko ditu. Eta bukatzeko LH6Zko Elene Izagerek urtarrilaren 10an eta Naia Merinok urtarrilaren 11an 10 urte beteko dituzte. LH6D gelako Ane Aranberrik urtarrilaren 5an 10 urte bete zituen. Zorionak guzti urte betetzegunak. Zorionak. Ozak txoratzen gatoz duen gaur zure etxera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Zoriona, zure urte betetzean zoriona. Da urte askotarrak. Denok itxaroten zenuten momentura heldu gara. Joan den asteko galeren irazleak zein diren jakinareziko digute eta segidan gaurko irratsaioko galerak egingo dizkizuet. Pasaden asteko irabazleak hauek suertatu ziren. Laute gelako Raquel Diaz eta 6ako Ulei Suarez. Lehen belaji prestani hau bizi Euskara hizkuntzak ezin gaitu biak berezi Ez eta ez giren hizkuntza berarekin hasi Alere mantentzea guk dugu merezi Hizkuntza, hezkuntza eta elkar laguntza Zuzara, gugara, zainduz Euskara Mintzatu nahi duzu mezala ukan gabekara Gure hizkuntza ez galtzea garrantzitsuena da Zerbaitetan nahi zokertu, bertutu lertu Galdera horren bosatzeko Zergatik berta ikertu eta aztertu Euskara zer den jakiteko Ei, arizo hartxik bat badut denentzat errateko Ez dugu bakarrik euskaraldiaren beharrik Edo norrekin edo naiz euskaraz mintzatzeko Bera, riprest, hau, bizi Bera, riprest, Erne denok, galderen unea iritsi da eta elkarrizketa adi-adi entzun baduzue errez erantzungo dituzue. Hauta 3. eta 4. mailako galdera. Zein da gomendio
bat patioa ondo zaintzeko. Berriz errepikatuko dugu galdera. Zein da gomendio bat patioari ondo zaintzeko? Hau da, 5. eta 6. mailako entzat galdera. Tximeletaren egoek ze funtzio dute? Berriz errepikatuko dugu galdera. Tximeletaren egoek ze funtzio dute? Erantzunak irratsaioa bukatu ondoren 4 begelara ekarri behar dituzue. Itzala, Santa Grazitikan, Zarra Kastelura, eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura, hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan, zer gara euskara beraz bagara, Maixux eta Erramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera, Junkeraren fandango berri bat bezala. Beno, iritsi zaigu agurtzeko ordua. Irratsaioa zuen gustokoa izango zelakoan datorren asteartera arte agurtzen zaituztegu. Mila esker guztioi. Hau izan da 4B taldekoek prestatu dugun saioa. Datorren astean LH4C taldekoen txanda izango da. Gogoratu iskira miskire irratsaioa 107.9 frekuentzen izango dela. Asteartero goizeko 10:00 Ondo izan eta hobeto bizi, agur! Bakarrik,